Bueno, demora nola sobera ez daukagun, hasi ngoge askerrik asko gombidete eta, bueno, esan lehen da bizi, ja, pintzela da batzuk ematen hasiko naizela, kuadro desberdin bat tratatu nahien, ze anitzeko kinozo identifikatuta geldi, gelditu nahiz, eh? Argazkia ez daukazuela? Bai, leheno ikusi dut, nire herriko argazkia ikusi dut hor, goizen aurreneko aurkezpenen, aur bueno, bintzat argazkia bitartean jarriko guetak ito, ez? Eta esan Michelekin ere oso identifikatuta sentitzen naizela zer nire baserritarra naiz. Baserritarra aragitako beia dauzkat, limusinak dauzkat, txerriak dauzkat, basatxerri bezala komerzializatze deu, eta sarrerare asko gustatu zat, ez dakitzen bat pago zeudela behizaman, baina orain ere basoa badaukagu eta eskerrak basoa badaukagun, eta ek, balore ba, ekonomikoa biodiversidadari buruz hitz egiten den bezala, eta oso ondo dago, biodiversidadea enbaita ere pinua beste landarekin ere lortu daiteke, eta etekin ekonomikoa espadago herria pobretu egiten zaigu. Eta niri asko gustatzen zaidan hitza da oreka. Bizitzan oreka gauz guztietan, oreka goizan norbaitek ere itzak eta hemen antropologo eta jende asko ikusten dut, eta niri gehien gustatzen zaidan hitza da oreka. Eta hor bilatu behar dugu bizitzan oreka. Eta sarrera bezala esan dinuke nerea eta iritarra dela gozeak bultzatu eta torri zen morroi behizamara, eta, eta gustatu eta gero pentsatu zuenean bueltatzea berriro irira, esan zuen ez ni hemen geratuko naiz. Eta denak, ies egiten zuten en urteaietan, en, aitak esan zuen nik ez, eta joaten zenean bat terrenotxo bat bere irabaziarekin, ba, erosten zion bestea poliki poliki, eh, ba, baserria haunditzen joan da, eta orain, ba, bueno, ja, hektare asko, irurugu eta buru dauzkagu, txerria dauzkagu, eta, bueno, esango, enduke ekonomikoki ere errentablea egin degun baserri badukagula, nire aitari esker eta, eta bere lanari esker, eta laro gita ur, iru urte ditu eta lanean dabil. Baina bere adineko entzat, edo zarragoentzat aita oraindik ez da beizamarra. Ez da beizamarran ere aita. Ondoren zat, bai, denentzat beizamarra da. Ni urkiko jo naiz, urki baserrian jaio nintzalakon, naiz orain oiar saletxen bizi amaiarekin, eta irumerekin ere Andrea, amaia, tolosako neska pija bat, lehen aldiz ikusi nuenean, neska pija bat ikusi nuen, eta ahi ba, e, eta bera pentsatu zuen, baserritarra alrebez hau, eta bera, orain hiru ume dauzkagu. Iru ume dauzkagu, amazazpi, amairu, eta amaika urtekoak. Baina nere aurrekoak edo nere zarragoak inorretziren gelditu, ur, igual ez dakit, ez det, nik estadistikak ez ditut aterako, baina, Gugera, nire generazio arte, behizaman inorretzen bizitzen geratzen hori egibada, bada. Eta nere kuadrilakoak geratzen hasi ziren. Eta hor egon aldaketa bat. Baina, karo, aldaketak ekartzen dira eta mantentzen dira herri bezala, herri bezala, minimoa, oinarrizko zerbitzu batzu behar dira. Hemen aipatu dira, eta nik uste dut, herri txikietan, eta goi mailako jendearekin, eta bar, egin behar daukagun lan bada minimo komun denominadore batzu bilatu beharri dozkagu, herri guztietan behar dinerak. Guk aurtzein degi badaukagu, zero irudu arte, eta ikeragarri balio du, erakartzeko kanpoko jendea. Eh? Momentu enten, landetxe bat badago, eta landetxea orain lauitei piko urte martxan jarrezenan, beizaman revoluzio bat izan txan baina alternatiba bada, ume pila bat etortzen dira, baserri bizitak egiten dira, hemen baserri sozialak eta egindan bezala bestera batea egiten jarraitzen dute, bere gora berak izan ditu urteuetan, ekonomikoki, personal altik eta abar, baina martxan dago eta dinamizatu egiten du herria. Fabrika bat ere badago, txikia, bere gora berakin baita ere, baina dinamizatu egiten du herria. Eta baita ere, baserretar asko daude, ba hartzainak daude, baserretara behia dauzkagunak eta ere bagaude, eta nahiko oreka herri bezala arle horretik, nahiko oreka ona mantentzen degula usten dut. Nere buruari izaten nion, bueno, ba, hau denan arazoak, ez gara negarret egitera etorri, denak gauza antzekoa kontatuko ditugu, behizamak zer eskaini lezake zer egin egindu, beste herriek ko, kopiatu lezakeen tena, ez? Eta nik uste dut, guk gauza bat behintza dela mugiko hortasun aldetik lortu deguna orain dela sortzi amarrurten ez gogoratzen, geratu ginen autobus servitzurik gabe umeak ikastolara eramateko. Badakizue, hezkuntzak bere zerbitzu propi badauka, foru aldundiak bere garraio propi badauka. Eta behizamako argazkian, oizpaten ikusten badugu, ba, e, e, gertatzen dena da bi autobus ere ezin zindideak kubritu, kub, e, kruzatu, eta behizamak zer lortu du, behizamak lortu duena da, foru aldundia, jaurlaritza, azpeitiko udaletxea eta behizamako udaletxearek denak batuta, denak autobus batekin ikastola publiko edo privatukoak izan, denak batera, azpeitira umeak eramatea, helduak ere autobus hori erabilia izatea, o sea, denek elkarrekin eta ez autobusak ibili gora bera, batzuk umeekin, beste kelduekin, eta bar, eta denak utxik. Nik uste dut, Horrek zer esan nahi du, adierazpen bada, gauza txiki bat ematen du, baina izugarri kostatu zadana, beste herririk badagoen, ezkuntza usten duenik umeak, helduekin batera eta garraiatzea. Txorakeri bada, logikak esaten du hori hola behar lukela, baina, baina zeinekin aurkitzen gara, goiko arazoekin. Eta hoi da ustez, ba, erri txikietan abisatu, eh, eh, ez dakit zen baden bora baina aurretik abisatu, ze azkeneko konklusio batzuk eman nintuke, eta hor, ba, e, beste arazo bat daukaguna herritan da, goitik datorkigun araudia. Ja, azpertutan nago. Aspertutan nago, eta beizaman orain, arau zuzidioak aldatzen ari gara, eta e, ez dizuten maniobratzen usten, egerotak garbio daukatena da, eta goizena aipatu dira dotak, o PTPak, edo arau suizidarioak, osea, legia, gizartea legez josita dago. Gehi egi lege, gehi egi dauzkagu, eta gaina ezin ez dira bete. Beti, bete ezin ezko legeak martxan jarrita dauzkagu. Beizaman, lehen ez dauzkagu, gure idazkaria, bueno, udaletxe txikila da, eunda larogeita bost biztanle, eta bost alkatea eta lauzine botzi. Alkatea eta lauzin egotzi duainik lana egiten dutenak. Pleno bakoitzeko iruro euro. Beste ez donostira bilera batea eta kilometra jara ez dute kobratzen. Karo, gero daukagu, idazkaria jornada erdin, daukagu administratiba jornada erdin, udaletxeko langile bat jornada erdin, eta gero arkitektuare etortzea eta egitea, eta gero dauzkagu araudiak eta jarri beharra martxan kontrolatu ezin direnak. Eta berreun mila euro pasatxoko presupuesto batetik herria gestionatzeko zenbat giru, diru geratzen zaigu? Ba, berrogei mila eurokin, ba, guztura geratzen gea, ja? urten zehar berrogei mila euroa tegazkero. Eta oso zaila da herri batola dinamizatzea. Orduan, faktore horiek ere asko eragiten dute. Eta goiko legeak esan detenak mugatu egiten gaituzte. Mugatzen gaituzte zentsu guztietan. Eta gero konkluziotan esango dut, berrepikatu baina usten dut, araudik egiten direnean, araudi orokor horiek, txikientzat zat, egiten hasi behar dela, araudi orokor horietan. Ez dauka zentzurik, behizan eta hemen etxe bizitzak eta ipatu da, ito bat izan da, asko kostatu zaigu etxe bizitzak egitea behizan egin dira, jende berria etorri da, eta posten gera horrekin, eta gure ustez behizan dia, Nere emaztea, naiz behizaman bizi, inorentzat ez da behizamarra, guain, behizamatik han donostira joan beiza, bizitzera, guain, beti behizamarra da, eh? nire emaztea ez, tolosakoa. Baina, baina lortu dugu, lortu dugu etxe bizitzak egitea. Baina ez dauka zentzurik, ibili ditugun burrukak eta kostuak, eta konpetitzeko erabat da, konpetitzeko erabat, iri handiekin da, kostua jaistea. Baina, karo, arau orokorrak aplikatuz, behizamak, bere zona berdeak orde behar ditu, euneko gehi tamarra, euneko gehi dena berde inguruz en bar, basoz josita dagoenean, zentzuri gabeko goza bada, eta pentsatu zenbat kostu igotzen duen. Olako legea dauzkagu. Orduan horretik esan dut, araudi berezi batzuk zailatu behar deula egiten, ez? En, ja, bizkortu urtaz, ez? Bai, bueno, ba, esan baita ere, da ba, konzeptuak, ez? Lehenago esan dut, behizama, gipuzkoako erdian dagoela Ni beti, esaten dut, beizamatik donostira eta donostirik beizamara distantzia berdina ez dagoela. Hoi, mm. horrela dala. Eta bueno, ja, kon konklusiota. Ez, eh, horeka erritxikitan reflezio bat. Hemen eta leku askotan gertatzen dira. Dirua importantia da. Baina erritxikitan denbora gestionatzea dirua bezain importantia da. Hain gutxigea, arroizen mila eta biztanlekin sortzigarren elkartea sortuko dute, baina hanitzen ez denbora paserritarrak gutxi, biztanle gutxi, denera iristea oso zaila da, denbora gestionatzea oso importantia da. Orduan, bueno, erreflexiotara errefle jungo naiz. E, araudi berezia, araudi bereziak behar ditugula erritxikiak, e, eta... A ber, e, Erreflexio modun, hau ondo ulertu mesedez. Nik ere Leon Castillo eta pentsatzen ari naizen gauza bada eta ez daukat erabaki hartuta, eh? Refle trasladatu nahi dizuet. Uste dut herri txikiak en, eh, ere ba Foru Aldundiko ejemplo adi ejemplo ibilikuet. Foru Aldundik nekazaritza sailak bere langileekin zuzendari bat baldima dago, ez du bere langileen soldataz daztabidatzen ez da jarduten. Zan nahi detena da, erritxikik iruditzen zait egin bergen dukela olako nola partzuergo bat edo antzeko zerbait personala, personalak, erritxikietan dagoen personala, ateratzeko udal menpek, udalan menpeko tasun edo hartu eman horietatik, eta e, ere hori e, beste entidade batek gestionatu behar lukela, parte hartu zudalak, noski baita, eta udaletako, herritxiketako udaletako zinegotzi talkatek, behar bada egin behar duketena da, herria gestionatzera denbora dedikatu. Zer denbora asko juten zaigu, ez da bai datan. Eta trasladatu nahi dizuen, erreflexio iztakit ondo esan e, esplikatu nahi zen, eta e, nolabait ere, ezin dugu denbora galdu, e, ez da bai datan, langilekin, bestekin, hain erritxiki, txiki baita ere, aber, atera daitezken, herriko gestiotikan, Eta herriko jendea gestionatzera dedikatzen da. Eta bestea beste era batetara, en personal gora berak beste era batetara gestionatu. Artaka iruditzen zaide dela lehen esan da bezala denbora oso importante dela eta denbora elkar arteko harreman hoietan eta denbora asko joeten zaigula ta eztabaida asko eta hor dauden teknikariak hor dauden langileak herri guztietan eh ez ezta beizama giro ona dago estet esanai txarra dagonik baina beti geratzen da hoi kanpotik etortzen dira gainea beiz beizaman bizi egin behar da herri bizi egin behar da ez dit balio kanpoko teoriak kanpoko teoriak ez dit balio bertan, eta orduan guri denbora falta zeigula iruditzen zat, pentsatzen juteko, ekintzak egiteko. Eta juten zeigula denbora beste, beste gauza batzutan, ez? Hori, ez daukat erabakian, eronek hartuta, erreflexio bezala eh, esan nahi nuen bakarrik, ez?